Telenero bezala mumagoiz esnatu da, esteroko bidea egin du merkatu plazara. Bertan daude lanean baserritarrak, produktu freskoenak herritarrentzat. Bapatean, ez ustean, kanpaiak jokasi dira. Zerote da, Andra Mari Eliza da bizanaian. Gernikako bombardaketak bukatu zuen Picasso margoetan, buelta iguzue gurea dena. Gernikara bueltatu behar dela. Gernikaron historia dena. Izututa pasia lekura, korrika errefugio bila. Behin barnean ama aurkitzean, negarrez batu dira besarkadan. Zer gertatzen ari da kontaidazu ama, handago familian geratu dira. Gernikako bombardaketak bukatu zuen Picasso margoetan, buelta iguzue gurea dena. Gernikara bueltatu behar dela. Gernikaron historia dena. Apirilak 26